Kaixo lagunok eta ongi etorri txorienera. Hemen gaude, Patrizia Biteli eta Zigor Iturrieta, bi errezetako oso eta kontu ugarerekin beti bezala. Bai, hemen txagabiz. Zekarri oskuzu gaur? Hemen ikusten ditut arraina, muskuioa... Bueno, bitu, ingo dugu olako gixatu bat. Ingo dugu urraburu arrain gixatu bat, eta honekin gero postre on bat bikain geratuko. Hori gero nik ekarriko. Zurezko hori? Bale. Bueno, nola ingo dugun gure urraburu gixatu hau? Barreza izango da. Lehengo urraburuaren buruak eta barazki batzuekin fumez bat jarriko du martzan. Gero, tipula txiki-txiki moztu, baratxuria txiki-txiki, eta horiek erregosten jarriko ditu lapiko batean. Patatak zuritu, kraskatu, eta tipula erregozita dagoenean, piperrautza, azafraia, piper txorizero aragia gehitu, erregozi pixkat dana, patatak bota, lau buelta, ardo txuri, txorrota bat, eta ardoa lurruntzen denean, saldarekin bustiko du. Tapa jarri eta utzi egosten. Muskuiluei aragia atera eta gorde. Urraburuak serratan moztu, patatei gehitu, muskuilua gehitu, eta listo. Zema gauza, ez? Bueno, pero haien beste osagai ez dauz, igual... Bai, ez, igual azalpena luzie da, baina gero erreza da. Hemen azten eiz eta... Bueno, erreza, urraburuak, zein goitu, esan dakoa, gero jungo dira holan, moztuta holan ataletan, ez urda guzti. Sekula ez dela proba holan eltzekari xan. Nik normalian urraburua badakizu zagaitxe ditzen jaken ez, erakutzi hone kamera izalako... Honek, begixen hartien daukie urre kolorea, ez? Bai, urraburua, hemengo, bitu hemen. Erderaz dorada. Bai, hemengo kolore, urre kolore honegatik, horti dator. Hori da. Eta egia da, bai, normalean zer, labean erreta... Nik beti labean erreta gaina, ez da sekula beste modutan horan probau. Ez inoiz ez frigituta, ez plantxan, beti laban. Horan, rasiñokuak eroste ditute arrain egizan, holan, irekita, eta holan, patata tipul artean, laban, beti txeitxut, berdin. Gure etxean musartzaldea gara, musarra, familiko dela, baina hobea, eta egia da, egin izan dudanean, osorik, labean osorik egiten dut, eta gero ireki egiten dut. Egiten du pixkat, esan dezagun pixkat, barrotik ondo egin gabe pixkat gordina, eta ero olio erreba botatzen dut, eta horrekin bukatzen dut. Baina, bueno, probatu ezazu errezeta hau. Bai, ez zara izan ze? Lupiarekin inaldozu, errezeta hau edo zin arrainekin inaldozu, Bai, ez dakit nik oitxuragatik izango da, eta gero olako eltzekarixak eta itxe itxudanean, aukeratze itxu ja arrainak, arrainegitik garbi datozenak, bakarri dela azalakendu da honek, akitzen dagoela, izaten dienak lodixak. Bakaiagoa, isokina, honek aukitzen da, aragi pila bat. Eta ez dakit, urraburua, beti jan izan da laban. Ez dakit zuek zeo itxura aukitzen dozuen? Costa Blancan izan ginean, eta bueno, dastatu hango eltzekariak eta egiten dituzten, eta ali-olia botatzen dietenak, eta olako arraiak eta askora biltzen dituzte, hango errei eta olakoak direna, antzekoak olan pixkat luzengak eta zapaltxoak, eta horiek olan, ezur da guzti, ze jenteari bada, jente bati, ezurrak eta zaizken usatzen, baina beste datzui gustatzen zaie. Ezurren artien ibiltzia. Eta egia da xamurra badala, hombre, aragi garbia, paella itxuen, paella erori, egia da, ondo dagoela, baina pixkat horri biltzea eta xamurra, eta egia da, nitzago esaten dena, jugosoa geratzen da ezurrarekin, baina horri bili behar da, eta umeak izaten dituguna, umeak badakizu, aita, ezurra! Kendu eta utzi iskina batean, eta pasatzen ezer. Ordoia mezu bat gure txorin etarrentzako, oinarte laban inbiar badozue beti, hemen dakotzu beste ideia bat, Zigorrek proposatzen dutzuena da, eltzekari baten itxeko, gisatu baten. Hori, bestela, urraburua nahi duzuen moduan, sarrai osasuntxua, garbia... Oso garbisa. Dako, kaloria oso gutxi, dauka zapore oso leuna, eta dauka, potasio pila bat, zinka, da dietarako oso aproposaz, edo zein egunetan jateko moduko da. Nik enegixen daia, gaur egun, urraburuak gehienak eta ikusten ditugunak, eta hauek behai astegikoak dira. Erromatar garaian azten zituztela urraburuak. Nik hori egin, erromatar garaitik, urraburua errezazala astegi batean azten, egia da hor, Mediterraneo itxaso inguruan da hor, asko lantzen zutela bereiek, eta garai hartan erabiltzen zituzten. Bitu, zeda, usarrain batzuk errezak dienak azteko da beste bat izango da hola, eta honek gaina taldeetan da bizi diener, taldean izatea ez taldea bat ere kostatzen, bestatzu bakartia bakero izango dira, ez dakit... Kuadria gustatzen gake bizitzen. Kuadria, gu bezala, poteuan atera, eta geste bitxitasun bat da, emafrodita direla, 2 urtetara ar jaiatzen dira, eta 2 urtetara eme bilakatzen dira.
Holan, bapatian? Bueno, ez dakit holan bapatian egun batetik bestera dan. Hortarainoko, horren besterainoko ez dakit. Prozesu hori nola dan, bai. Eta, bueno, bitxia benetan. Bai. Beste animalia, uste itxasuan bado dela gehiago, Olako, txorienen kosinatziaz aparte ikaste ditugun gauzak. Holan, kuriosidadea, gero kuadriera joteko da... Hau da, hori, izaten bazate etxeko koinatu hori danetik dakiena, izu olako ardoetaz gain, jakina duzue, olako detaileak eta botatzea ondo botena. Bueno, oliba olio txorrota da bat, eta hemen jarriko ditu kipula bat erregosten, eta baratxuri atal pare bat, goxo. Hau azkenean, guk hemen gure eltzekari ezagunena marmitakoa. Bai, izango zen marmitako bat, Bai, a ber, piper txorixero kipula bota behar dio, baratxuria bota behar dio. Piper txorixero aragia, piperra utza. Hemen azafrai erabiliko dut, baina bestela... Faltako bako nik narritakoi beti piparra botatzen zat, pipar berdia. Bai. Ez? Edo egero bakoitzak etxian, Bai, beste atzutan, badaukat, bai, eta ez badaukat, ez, kipulakin bakarrik, zein izan zan hemen. Torre zan, bera miotarra zan, ondarrutarra, eta inzigun, berak, benetakoa. Eta arek egiten zuen, bakarrik kipularekin. Eta kipula behar zuen ordu terdi erregosten. Osa, sekretua, marmitako hon baten sekretua, ez da egaluzea bukara motan, hori bai, hori dana bai, baina zan kipula egon behar zuela, baina karamelatuta ondo. Oso ondo karamelatuta. Kipula ondo gorrituta, eta gero patata ona, eta dena, produktu hona erabilezkero eta maitasuna. Zukaldean maitasuna jarri. Neitan nahi ez. Ni Finlandian egon nintzenean bizitzen, 8 urtekin. Eta oso txarto jaten den dala ikasi dugu. Bai, han itxen genitxun patata tortilla patatak. Bai. Eta egoten nintzen bebai, kipula erregosten igual ordutxo bat edo. Ordutxo bat, gero patata frigitutak jarri, eta gero itxen hauen tortilla. Orduan, itxen hauen egunero, gero ni bakitzu ekintzaia gaztetatik, gero hori unibertsitatean saltzeko, pintxuak. Bai, Eta egoten nintzen gabero itxen, eta bai, eta tipula egoten nintzen, ordu bat, A ber, nola egiten duzu patata tortilla? Nik holan ez dut insegula. A ber, Biteli, kontatu zure patata tortillaren sekretu. Ingotzu de, behin gainera, laizte segidoi baten bidali nauen, tortilla patata bat itxia, da gero tortilla, gero betia. Ez, ekarrikote txorieneko saio baten, baina laburpen moruan itxeotena da kipula lehen lengo erregozi bere bakarrik? Bai. Eta oso ondo karamelizatu eta gero patatakin frigitu. Eta gero patatak horra sartu, hor jarri. Horia. Eta patatak nola mozten duzu? Patatak mozte ditut, holan xafla... Luzetan. Osa, panadera hogi, holan panadera baina oso fina mandolinak inguztetan jate itxia, eta holan oso frigitutak geratzen dira. Zakit, niri asko gustetan jat, niria. Nik dana batera jartzen dudanez, ez dute inoiz hori kipula lehenengo jartzeana. Bai. Karamelizatua geratzen da. Ingo diguz hori, Patri? Bai, ingotzuet. Ondo. Azkenean, patata tortilla beti bai, amana gozoena, ero amonana eta ero etxekoa beti gozoena, baina jendea patata tortilla oso egiten ditu, eta bado de taberna batzuk oso ona dauzkaten baita. Bai, nik hemen txorinen komentatu dut, nire mutia izjakola gustatzen tortilla patata, eta orduan nik esan hauen, eskako bere amana gustauko. Orduan nik inotzan behin, eta niri ez fajatzu gustatzen, pentsakaten arrarua. Baina gero eraman notzan olan, taberna pare batera, tortilla ona itxen zabena da, hori beskakon guzta, orduan pentsatzen. Hora, iara, mutila patata tortilla zai gustatzen. Txartu da. Bueno, zein betzazuko doin eltzekari xai? Hor jarri jut, kipula eta baratxuria erregosten, goxo. Ordu terdi ez dugu izango, pixkat gorrituko ditugu eta nahikoa. Patatak bitartean, zuritzen jungo naiz, gero garbituko ditugu, eta hauek raskatu ingo ditugu. Osa, izango da moduan, betiko marmitakoa. Bai. Gero, behin kipula erregozita dagoenean, botako ditugu hemen. Piper txorixero aragia, azafraia eta piperrautz gozoa. Nahi izan ezkero pikantearekin, pikantea bota jozu, Bakizue gero honik hemen zerbait sobratzen bada, etxera eramatea gustatzen zaidala, eta gure txikiei, pikante pixat azina izartzen, Eta egia da, barraskilloak pikante gustatzen zaizkila gure txikiei. Barraskilloen saltzia hori gero ja ogixakin igurtzeko. Bakizu, Patri, errezeta bat imar dutela barraskillo saltzarekin, ez? Bai, baina barraskillo barik? Barraskillo barik. Bai, hori gehiago gustatzen gat.
Gero igual ingoztazu trampia hori, jarri zoztasun moruen ogitartekoa txoixoakin eta txokolatiekin, gero ingoztazu trampa barraski bakatateko hemen. Jarraitzen dute, olako Instagramen jatetxe bat Bilbokoa, eta are daukate makaiaua barraskio saltzarekin. Bai, baitu. Makaiaua barraskio saltzarekin, eta zer da hori? Eta barraskio saltza deitzen diote beraiek, eitea, banin barraskioak egite ditu danean, kipula erregozten dut, gero horra txorixoa urdaia eta urdaia azpiko botatzen dut, ondo erregozi, eta ero botatzen dut, bizkaitar saltza eta tomate saltza pixka bat. Hori nazketa, eta hori makaiauarekin. Makaiaua txorixoa, urdaia azpikoa, tomatia... Bueno. Nik ingo dizu dana, txerriki bat erabiliko, ekusiko zein, agian sekretu bat, olako zerbait erabiliko, txerriki bat erabiliko. Baina, bitxien zitzaidan... Baina, ikusten nazketia interesgarrixa izan leikela, Bai. Zuk prou da, gero, ingo epai emoruen. Hori da. Venga, baina nik makaio bakin iztu dingo. Bestela Julene jarriko, berriro ere zigorrek, makaio bat sartu digo. Eta urraburuekin? Urraburuekin igualez? Ez? Potentiagoa behar da, urraburua sapore gutxi dauka. Zuk normalian urraburua etxian eta zuebe bai idatzi aldo zue email bat, txorienea@bildua itb.eusera, normalian urraburua dorada erderaz izeten dana, nola kosinatzen da zue? Zuek? Zuen etxien? Zan dut, labian osori sartu eta gero irekiten dut eta ero kentzen diot, pasatzen dut, egiten dut. Sartzen dio laban bat hemendi, inda dauenean, eta egiten dana da hartu ezurra azpitik, eta plom, ezurra hemengo aldean geratzen da, eta hemen haragia garbia. Kendu ezurra, ze erdik jainda dagoenez, botatzen diot gatza, ospina ero limoizuku pixka bat, eta ero oliba bat, bero, piperrautz, osea, pipermin punta batekin, eta baratxuri xarra batzuekin, gainetik bota, amaira. Berez hau, eltzekari hau esperimentu bada. Aber zelan ataraten dan, Bai, a ber, nik uste... Ondo atarako da, hori ziur gauz. Ez dakit, probatzeko da. Lehenko aldixe da. Hori da, eta gure etxean bai egiten ditugula, olako errezetak berriak sartzen ditugunean, gero egiten du bosketa bat. Etxeko errezetategian geratuko da errezeta hau? Bai, ez. Eta, zuek gainera, etxien lau sarie. Bai, lau, eta batzutan 6. Batzutan 6, berez, horre, empate bat da egon leike. Jode, askotan. Eta norek hartzen daude empatie. Motil. Hori abantaia hondixa da. Zukalde, a ber, ekik esaten dago. Ninaz telebistako nagusia, hori ekik esaten dago. Lurtxo, da, ez dakitzeren erregea, danan. Maialeneri ekik ze jartzotzea, amada, ikastolako erregina. Ba, ez hori bai, baina ez dakit ze titulo garra eta aita zukaldeko. Aitari zukaldeko ematen dira. Orduan, bueno, beraz, azken finean zuk aukeratzen dozu. Bai. Hombre, ez duan nahi, egia da, guraso bati bere zai gustatzen umekin burrukan ibiltzea, eta batzutan burrukain behar da, ero negoziatu, ero jarri sukaldean sartu umeak, eta bereiek kosinatu dezaten da hori. Baina ez didana utziko da beti jaten arroza tomatearekin, makarroiak, sushia, eta ez dakit, xerra. Jaukeran. Bai, baina Patri. Batzu bakitzu gero, ume horreik gero nausixak eitzen dezenien, nire kuadriako jente askok, ez dau inoiz ba igual eltzekalerik jaten edo lekalerik jaten edo arrainik jaten, espajake guztetan, eta orduan itxen daue, umien menue, osea, azkenien, ume horrek hasten badie, hori ingo dago etxean. Egunero makarroia, gero sanjakogua, gero arroza tomatiakin da arrautzakin, da holaxe egunero da. Umien menu egunero. Nik Patri zautzen ditu guraso desente, etxean hori jaten dela eta esaten da. Barazkiak eta hori burrukan, eskolan niteko. Nik etxean ez dut. Eta hori, nik uste dut hori ez da bala horrela. Etxetik ikasi eta joan behar etxean ikasi behar dute umeak jaten, eta nik badaki ulertzen dut, batzutan borrukain behar dela, eta muturrak egon behar direla, eta sarreak, baina eta argi dagona da, txikitatik umei sartu izan badiezue pixka danetik, ume horien normalean danetik. Bai, gero janitzen dabe. Bai, eta ume batek zerbait ez du jaten, zuri ez bazaizu zerbait, hori ni lagun bat daukat, txitxiriak ezin ditu lekusi ere egin. Bere etxean txitxiriak sekul ez dire egingo. Bai. Osa, berai ez zaizkiolako gustatzen. Eta hor da nire amak bai zeukala meritoa, zen nire amak militatzeatik asko egiten zuen etxean, eta nire amak gero orain
urtetara enteratu naiz, arrozu hori ez zaiola gustatzen, gauza pilat ez ezki gustatzen, eta lehen esan, baina marzu jaten zen nuen. Bai, jaten nuen, bestela zuek ezen nuten ikasiko sekula. Baitu. Zer gauza? Baitu, ume batei gustauko jakona, edo jakona gustauko da, arraina jatia holan esurtxo barik da, arraina garbi jatia. Zuk normalen oitxura dukozu arraindegira joen, eta eskatzen botzue zue, edo, aukeran ematen botzue arraina garbitzea, nik beti baiesko ematen doz, gero alperra ematen doza da, ez daukaldaban honik besta etxien, eta ez dakin nola gero ondo satitxu, beraz, nahi xaudot profesional batek eitxia, eta etxera eramatia labian sartzeko prest, edo kasualein sartzeko prest. Baina hori mundu guztia egiten du. Mundu guztia dut hori, eskaintza hori egiten du. Bada jendia gero guztetan jakela etxera. Nik egia da nik eskatzen duena osorik. Garbituta, eskatak kenduta. Eta ero, hemengo egatzak eta kenduta. Kanpotik garbi. Bai, kanpotik garbi bakarri. Gero beste dana nik iten du. Nahiago ni mostea, ze hortan, bakizu pixo maniatikoa ero banaiz, arrandegiko ezagutzen badut, agian, badakit ondo, baina nik ikusi izan ditut arrandegiko batzuetan, batzuk, labanakin ez direla intrebeak, eta aukeran nahiago dudala ni ibitzea. Baina, eta hola nik ingo dio nahi dudana gero. Bez, baldin bakizu? Bai. Bai, baina... Baina egia da gaur egun eskaintza hori badagoela eta mundu guztia baliatzen duela, erabilin bara. Kipula, erregozitan, orduan, oin, ingo duguna da hemen, botako ditugu. Piper txorizero aragia, koiaraka da, eder bat. Barrura. Eta ointxe, pagabizela itxen berba urraburuai buruz, bakizu zigor diru asko aukitzen badozu, ez dakit zure kasu izango dan edo ez? Ez. Borduan igual, ezin dozu, urria jan. Urria, benetaskua, jateko aukeri dauela. Bai, berez esaten daue, dala organismoakin bateragarrixa, orduan, segunda, ze neurritan jaten dozun, zure gorputzak, onartu itxen dau, eta ez da, arrotze, ez dutzu minik itxen. Orduan, janbiozun neurrixa da, 0,00015 miligramo da, oso neurri txikixa. Orduan, jendeak itxen dauena da, olako urrezko papertxo batzuk, eta hori, ez ara fidatzen, ez da. Bai, ikusi du, alago, Polonian izan ginen, eta Polonian ikusi genduen, ez dakiz zer zan, hango edari bat, eta urre maluta txiki, urre hautza zeraman hori, eta hori eran iten zan. A ber, esaten bada sapore zoragarria ematen diola, urre horri botatzen badiot honi, eta egiten diala zerbait, baina bakarri da, osasunen dako, ez da, neurri batean ustot inflamazioak eta geisteko ona omen dala. Ongo di gauza merkiebok inflamazioak entzeko urria, baina urria estanak. Nik entzun dutena edo irakurri dutena da, zaporerik ez dotzala ematen, nutrizionalki be, ez dala gauza bat interesgarrixa, jendeak hartzen dago, azkenean luxuan mundua, bakitzun olako edan. Orduan jendeak hartzen dago, esklusibidadiagatik edo. Ez dakit ikusi duzun interneten oso famatu egin da hausukaldarixa dana Turkiarra, itzen dagoela holan gatzakin. Bai, bakizu zindan, ez? Zigur, hemen grafismokuek argazki bat jartzen botzue, ikusi dozuela inoiz, eda oso tipo, famatu egin dala. Hauelan, salt bae deitzen da dala, gatzaren honek ematen die txerri eskuen zaporea, gatzari, holan puntua. Eta gero dana zikintzen zara, erdia kanpora juten da, baina, Bai, bromagatik edo. Holan, bromagatik nik uste hasi zela Instagrametik eta bidixotan itzen, eta gero mundialki bilatu da oso famatua. Tipo horrek dauka jatetxe bat, dauzka Miamin bat, urken beste bat Dubaien ez dakizer, eta berak dauka urrezko menu bat. Eta gero, eta plater guztixetan jartzen dau urrezko horrein malutak. Eta orduan, kostatzen jatzu, holako txuleta bat, 1.200 eurotxo. Bauka holan kaputxino bat, urriakin, 100 eurotxo, hamburguesatxo bat, holan urriakin bai, 200. Patri, baina gero, urrea iten duzu kaka. Eta hori esan alizatea dala, ostra. Bueno, ez dakit hori gero geratuko jartun hor itxastu eta igual zure gorputzai, horria ez du jakingo. Bueno, bitu, urrea, Azorezen txokolatea jangen duen urre malutakin. Eta saltzen zuten, bai, zion ez errematen da, Bueno, zelan izenun kaka. Bitxitegi bat, zan bitxitegi bat, bitxigilea da, eta orduan berak hango txokolategi batekin eta nik egia da, erosi nuela, baina, grazia da esatu zu, nik urrea iten du kaka. Da, Juan Zeinaren komunera urri ezauen?
saiatu nintzen bilatzen, baina esan ez naben topau esan. Bueno, errezetara, a ber, zemen gauzatzuk inditute eta ez ditut azaldu. Bota ditut. Piperrautza. Gero, piper txorixero haragia, eta hemengoa da azafraia beti geratzen da pixkat itxatzi da orduan, hori erabilin behar dugu, tomate saltza bota diot, patatak bertan 2 buelta, eta hoi, ikuste zu, ja horiska geratu da, ardo zuria. Eta holan, hemen zeuen azafrai guztia. Aprobetxe bitzen da. Bai, hori azafraia daukan prezioarekin, dena baliatu behar da. Hori, izan leike ez, urrian prezioa ez dakite, bueno, egungo dan urbil, baina bai, konsideratzen dela ez, espezien artien eta luxuskoa edo... Lemunean Patri behalde zuiaten, nik daukat, inoiz eskarien batero egin dut, boilurra, eta dago olako, bueno, enpresa bat, saltzen duena, eta etxera bialtzen dizute boilurra, eta hori. Eta bialtzen dizki presioak, eta noiz hemen nola dagoen boilurra, astero bialtzen diate. Italiako boilur zuria dago 2.600 eurotan ero, kiloa. Eta, kalkulat egin nuen, igual hemen errezeta txorienen 50 gramosien, ez da izen bat, eurota esan duen, nio. Bueno, nik txurixa ez, baina beltza oparitxu indostie, olako webgune bat badau, eta nik eskatu nahen, esan susten, seguro zuen mendik da, boiur zatitxo bat. Eta pentsatzen nahen, zuzen 10 gramotik azitxa. Eta pentsatzen nahen, bidaliko sustiela olako harri txikitxo bat, eta bidaliko sustien haundixa. Eta gero lagun batek esan zuzten, gero hori mantentzeko saia da. Gero hori, aukibiozu holan paperian, esetasuna mantendu bida, pote baten barruan da. Izozgailuan bezaltzen, esaten dute ondo gorretzen dela. Bai, nik izozgailuan daukat, Bale. Eta behar dozunean atara, eta listo. Hori da. Ekarriko txorienen. Bai, izan ditugu errezetak, txorienen boilurrek. Bai. Bueno, hemen, utziko pixkat, ardo zuria lurruntzen, pixka bat. Eta gero ingo dana, hemen ja salda, arraiz salda batek ez du behar 3 ordu, 15 minutukin, 20 minutukin, egin da dago. Ingo duguna, estali ingo ditu, eta hau utziko du hemen egosten. Hemen beste lapiko honetan zer jarriko dut? Kipula, gutxoran lausatita moztuta. Hori da, zaporia ematiko muskuilu, ez? Hori da, perrexei adar pare bat. Eta hemen, gero, salda hemendik pixka bat, muskuilua bertan botako ditut, eta bakarrik ingo ditu dena da, ireki. Orduan, hemen pixkat utziko dut. Ze gero, muskuile botatzen duten ura, baita botako dut ona. Erabiliko dut. Horrek zaporezko moten dutza, ez da? Hombre. Eta hemen salda pixka bat. Eta, hau, badaukagu ja, martxan. Eta gero esan dakoa, urraburua bakarrik izango da, xerra da mostea, Nahi izan ezkero, inungo ezurri gabe ero, hartu, eskatu zuen arrandegian ero, irikitzeko, meseles azalarekin, nik hortan bai, inoiz egia da arrandegian ni batzutan eskatzen duela, solomoak eta ateratzea, baina beti azalarekin. Eta hori da beti galdetzen duten goza baita. Nola ingo dizut? Solomoak atara, azalarekin o azalgabe? Azalarekin. Nik beti azalbarik eskatu ditu. Bai, oitzuria, ez dakit. Bueno, bajutza beriak. Listo, bueno, hau martxan, tapa jarriko diogu. Eta, hemen utziko du gero gehiago guzti behar badut. Honi egurra emango diot. Eta hemen muskuiluak. Eta muskuiluak, lurrunetan eskenien irekiko. Muskuiluak bai eskatu bidila garbi, Nik aurrekoan ez dakitzet, ekarri nauen txorienen, aldozu etxore nahieran ikusi, nitxeun nolako orzo pasta bat muskuiluekin. Akordaten zara? Eta eskatu nitxun garbitxu barik, eta eskenean horrego nintzen, labanakin garbitzen ez dakize, hori gai ala saia, Utzinauen azazkaldarak utzi nitxun. Eta labana ere, apurtu iten dira, hortarako mesedez, sukaldeko labana ez erabili muskuilua garbitzeko eskolak, erabili... Olako, badau, olako estropajo bat, nanaz deitzen dela, hori izaten dela grisa eta bakitzu zindan. Bai, bestela, Patri... Horrekin garbitzu, gero... Olako laban batekin? Olako laban batekin, hauek gogor dauzkatenak, hau hartu holan, krak kendu. Ni gero, oskola hauek batzuk erabiliko ditut, baina gehienak ez ditut erabiliko. Politxenak, hau bezala, garbi da ona, hau erabiliko dut, eta beste gandi bakarrik erabiliko dut aragia. Ez dut ezer gehiago erabiliko. Honi, tapa hemen jarriko dut, tolan ez dut beste tapa jarriko, eta badakizue hauek irakiten jarriko dut hemen lapikoa, eta 2 minutu du. Irekita ikusten ditugunean, kanpora eta ero aragia atarako diegu.
Eta jugo nahi zena da, urra-bura. Honek xafletan, ez? Bai, holako. Tak, horrela. Gero hau ingo duena, gatzez eta piperbeltz pixkatez ondu, eta listo. Apikora jungo da. Oso ondo. Esan usaintzen dagoen honek, Eta gero, zuetakoa bazarete olako, nola da? Telesail famatu bat Euskal Herrian grabatu zanean jarraitzaile. Egisa da, Euskal Herrian grabatu zan. Badat, hombre. Baina errezetak ez dituzten hemengoak hartu. Bueno, ez pentsau, ez dakit, gero irakurriko. Gero eske, errezta baten bioe gozua, eta liburu honetatik atara dugu, dala... Baina hori benetan da, biteli, errezeta horiek programan egiten ziren, ero, sin más, asmatutako. Ez programan einjakoak da, Juego de Tronos liburutan agertzen ziren errezetak. Ze, hau ez, George R. Martin zan oso jatun ona. George Ramon Martin, George R. Martin, bai, Ramon Txugurie, izan zen, Juego de Tronoseko idazlia. Eta berak liburutan asko jarten zauen, zimaz, janarixai erreferentzia asko. Orduan, friki bat egon zan, hartu zitxun, honek erreferentzia, sukaldeko erreferentzia danak, eta hartu zitxun errezetak. Eta orduan, di errezetak. Ez di errezetak liburutan gertatzen baizik, eta berak asmatutakoak, baina, hortik hartutako erreferentziekin. Horko errezeta bat inbar dugu, Horko errezeta bat inbio, baina, hori gero ibiliko gara kontu kontari, momentuz eltzekari xa. Ez dakit, liburuan eltzekariren bat egongo da, arrainekin edo, baina... Arraina... Hau txorieneko saiekoa da. Itxasoa agertzen da, itxasoak agertzen dira. Zuk ikusi osu telesaia? Ni bai, dana, osori, engantxeko egon ginen, bai. Ikusi osu barrixa? Ez, esan diate... Ez, oso ondo da. Bai? Alberto, zuk esan zen duen lehenengo eta ez zegoela, ondo? Ondo da? Baitu, Alberto kitzen dago barre, bai, oso ondo dago, benetan. Bale, ikusiko. Oin, baina dat, zera, holako ordeinketako kate batean ero botatzen dut, ez? Bai, momentuz ez da UETB nahieran, baina, ikusi zeike beste guk hemen etxien, bebai, telesail oso onak dauzkau, ez? Ikusi... Nola zan, hau, elurra nola zan izena? Snow, hau... Jon Snow? Jon Snow. Bai. Jon Elurra. Jon Elurra. Ez que nire bere ez da abizen, ez? Bueno, kontatzen dut zehati dan horian abizena da, eta zehati baina... Takit. Jon Elurra zu bazara, Jon Elurra xamare. Beti elurretan, hori ikusi dut urkiola da... Ni oso elur salia, Ez pentsa, izan dugunean elurra, pixka gustatzen zai, baina gero dena bezala... Esperto iten da. Hor urtarria erdialdean egon ziren hemen elurte batzuk eta, egon zan hotz pila bat, eta zigoran ibilizan frakamotzien mendixan elurretan. Nik ikusten hemen bakoitzien, zuten hemen mutilau. Dan ez da kontu behar. Hanketan ez teko sensibilitatea. Gure Jon Elurra. Adin batetik aurrera hanketako sensibilitatea galdu egiten. Bueno, lagunok, uste ezagun, hau, 20 minutu, hemen, erregosten. Muskuiluak, hemen tope irakiten, beste zer, minutu erdi batu izango dut, eta ingo duguna da, hauei, oskolak kendu, utziko ditugu batzuk, aragia atera, eta erdi batzuk utziko ditugu, eta patata inda dauenean, urraburua bertan sartu, eta hoxe, beste urraburu hau, hemen lodiagoa dela, 5 minutu, eta listo, listo. Badoa pixanaka gorputz hartzen, gure eltzekaria gixatua, eta bitu Patri, honaz pentsetan. Ze pentsa oso? Marmitakoakin konparo dugu hau, marmitakoa lehengo plater bada, eta hau da gixatu bat, hau da bigarren plater bat, hau da, ez dira patatak arrainakin, da arraina patatekin. Osa, osain hauz, bai. Nik uste dut hau ez dela, ez bigarren ez lehena, hau izan lehike platera, bai, bakarra da, osue da, jateko... Bai, baina bai, gehiago izango zen, bigarren bat moduan, eta patatak izango zen, labean zukiten duzu moduan urraburua, lagungarria, hori da. Eta baina honez pentsen da, ez, igual marmitakoakin, badauka antzekotasun bat, osagaietan da gainera, baina ez nik uste dela gehiago hori, gixatu bat, betiko gixatua, aragia beharrean, guk aragiari botaten izkiogu patata noski, guk hemen, arraia. Oin, muskuiluak atara ditu ja aragia hemen, sartuko ditut, bebai, eta ura lehen pixkat bota diot muskuiluena, baina oin,
hemen gorde dut. Hor dau, saporie ona dana. Itxaso saporea hemen. Eta beti horregatik, erabiltzen dugunean horrelako ura, berdin zait, muskuiluena, ero txirlen, ero denelakoa, gatza gero jarri puntuan. Ze horre badakizue, gatz desente izaten duela, eta botatzen badigu hasieran gatz pila bat, eta ero ur hori gazi geratzeko arriskua da. Eta hori, iragazi inbidazek ero igual areia dauka edo ez da bihar? Nik iragazi iten dut. Bai. Baina ala ere pasain gozan, Ala ere horretik, dan ez dut erabiltzen, hemen ez dute, hemen aitorrek ez da sartu halko da nor. Bai, ondartxo batzuk badauz. Bai, ondartxo batzuk badauz hor. Baina gutxi, bueno. Horrek horrutziko ditu, kurruskari jateko beste gozatzu. Hori, da zenba denbora bila dagoenek itxeko. Nik uste dut, irakiten anzten da momentutik, 5 minutu. Hau, marmitakoan nik bai ataratzen dut erdi gordinik, baina hemen bai. Hau kozinatu inbar dugu, utziko 5 minutu, eta ero bukaeran paella bati bezala apaintzeko jarriko izkio hauek, eta ero Patriren errezeta. Tatxan. Tatxan. Bueno, gure gixatua listo, perresilla, beldur gabe, Dana. Buelta batzuk. Hau da, bitu, gauza bat, babarrunak eta olako gauzak eta sartzen dizu holan goiara eta nazten ibiltzen zaten nahi. Sekretu da holan, Hartu. Apurtxo bat mugitzea, pil bat izango basan moruen. Hartu. Eta ez dela patatak, eta olako gauza patatak eta euskatena patatan apurtu iten da. Komeni da horrela, eta bera, ze gorputza hartu duen honek, Bueno, patati apurtzen bada, holan igual emango, eta loditasuna edo, zentzakari xai. Bueno, baina aukeran osorik agertzen bada, hobeto, Hobeto, bai. Bueno, hemen, bi. Bai, arrosoi daukotzu hori bigarren platera dela da, gixen bat, arraia plater bat. Bai. Eta ero, saltza pixka bat. Eta hemen daukazue, gure urraburu arrain gixatua etxean probatu behar duzula. Eta ondoren Patrik, listo dauzka bere osagaiak orduan hau. Hemen utziko dut. Eta Patri, hor daukazu. Txau, pro, inbiko, ez? Bai, bezez. A ber, koiaria. Nitanetik egarri dut, jarri zu sardezka, koiara... Nikoen koiariekin ze arraia behitxo. Segitxo antes egiten da. Tan hartukot. Sopa purtxo bat, muskuditxo bat, arraina purtxo bat. Patatia. Txak. Txelan? Oso goxua. Oso goxua. Bai? Sorionak mutil. Bero, Ze exagera badan, nik ikusten ez da zuen nola jandotun da. Patri, ez da guain bero. Patata zati handiz hartu dut eta patatak beroa mantentzen du. Ez hartu arraina. Baina salda ze hona dagoen, Bai. Oso goxua. Bere puntuan. Hala, change. Ontxe ingo, ontxe. Honen liburu ekartukot. Ni jaten jarraituko, bale? Benetan. Nik uste dut, etxeko boskaketan, bai? Errezeta hau etxean geldituko dela, Nik uste dut baietz, Horrek... Eta gehien bat, ez dira utziko nire seme-alabei aukeratzen. Hau izango da, urrelako inposaketa... Bueno, aukeratzen emoten batzazu bai, nik uste dut arrakastaukiko zula. Bueno, bagoiez, eta ontxe zigorrek lehen esan dut zuen moruen, ontxe ingo postretxo bat. Eta postia da limoizko gaietak. Orduan, kondakotzut zelan ingoten pauso-espauso da, gero joengo gara berbaitzen. Lehengo ingo azukrian ahaztu limoian birrindurakin. Gero nahaztugu gurinakin, arrautzakin eta irinakin. Oskaioen sartu bihu ordu batez hori gogor mantentzeko, eta gero ingo bolatxuak, pasako azukretik eta azukre hautsetik, eta erreko ditugu laban 12 minutu 180 gradutara. Eta listo. Ona. Orduan. Hasi gaitezen. Eta esan dizuguna, liburu honetatik ataratako errezeta. Bai. Eta, egia da, hemen Star Warseko sukaldaritzako bekarri diguzu. Nik limoiak hor Star Warsen naiz gogoratzen pelikula batean ere, zekustean. Espazioa, basamortuak,
Eta horrelako gauza, baina, bueno... Zeus egongo zan, ze hortxe, bueno, hor dau liburua. Ni friki xamarra naz, egisa esan. Da orduan badauzkat, bueno, ni telesaiak eta asko gustatzen jat. Orduan badaukat Friendseko telesaiko liburua, nire gurasoen etxien dau, eta ez ekarri baina bai badaukat. Eta bueno, Juego de Tronosekua da azkenean, kolekzio moduan, igual ez da errezetak eta imitatzeko, baina, bueno, interes moduan, ondo dauda, marka dutzut horrixa, 165 horrixan, dauz, bueno, honek pasteltsuak edo gaietatxo honek. Orduan, telesaio horretako pertsonai bat badau Sansa Stark, eta esaten da, liburuan esaten zen, Sansa Starkek, basaukola, saletasun hau, limoizko gaietak jatera. Eta, bueno, horko errezetia da, edo... Egera, bello, nik liburuena... Nik indotolako nasketa bat. Liburuen kontu hau, errezetana nik enekien, badaki pelikulak egoten direnean, beraien musikan eta CD-ak eta atatzen dituzte pelikula horren, ez? Banda, musika banda, erodanakoa, baina, bueno, errezetan enekien, eta, bueno, ibil nintzen pixka behiratzen, da, hainbat liburu daude, holan, inspiratuta pelikuletan. Hombre, egia da, sukaldaritzako pelikulak eta indira, eta olako batetik eta atara aldirela errezeta desente, baina ja Star Warsekoa bebai Star Warseko gainera argazkixak erakutzi aitorrei gero aitorrek ataratzeko olako argazki bat, ikusteko argazkixak be friki xamarra die. Ze hor, bueno, janarixa ikusi biharrian krispetak bueno, estrella de la muerte, hau da, bai, ez daukaten olako espaziontzi bat borobila eta horren formako krispetak. Hori da. Errebi debin goxoa. Brownie Bosch. Woki, hombre, honena... Bai, Woki Cookie, hori bai. Woki Cookie, izena horrekin arrakasta urbi. Ziur baiet. Bueno, azkenean dena gaietakin barritu, gaietan nik uste dut hori bai dela jakietako bat, baita Deniseri ere gustatzen zaiona. Ze gaietak badaude zapore guztietakoak, ez? Azkenean gaur egun, lehen, bueno, ni gazten nintzenean ero, gure etxean... Zure zein gustatzen gatzu geixen? Ni Maria gaieta gurinarekin... Tradizionalak. Baina gure amak itxezan, Maria gaieta bat, gero gurina, igurzi, eta beste Maria gaieta bat. Olako... Jaten nituen nik 8, hau da, 16 gaieta, ziren guztira. Kafesnian bustita, txof, eta hori gaur egun oraindik ere, nire seme-alea behi prestatu diet, eta, oita, ze ona! Hau zan, zuen aitatxon gozaria txikitan. Eta ni gaieta oso gaieta zalea naiz, gaur egun oraindik, arratzaldeko kafesnea ero gaieta gabe ez dut ulertzen, nik arratzaldetan, kafeinetxo bat hartzen badut, pero bazkaldu ondoren kafetxo bat hartzen badut, bat erobi busti marritxo. Esaten dago, pertsona heldu batek urte baten jate itxula 5 kilo gaieta, holan, mediaz. Nik 5 kilora ena zeltzen, igual zuk itxen dozue nire media. Hemen gaude alezetani, horre, zu bezalako jendeak, ez dituna, media hor mantentzera. Patri, egia da. Baina, hombre, 5 kilo... Asko di, Guk egin duen, Patri, apostu bat egin duen, eskalatzen joten ginen, da egin duen, ez da inun egon ginen, Montanejo zen, ero horre Castellon inguruan eskalatzen, eta apostua esan, orduan ekartzen zituzten, hone, rolloak Maria gaietak, kaja batek 4 rollo. 4 rollo, esne litro baten esetzjan, disolbatuta. Osa, koiara sartzen zen duen dolan gatzizan, klonk, hartu eta jan. 4 rolloiek, gaieta hortan, horrea izan zen apostua, izan zen pixkat, esaten dana, bilbaina da bat. Gero, sabeleko mina esatea ez dut esango, baina sabela pixkat nahastuta izan nuela onartu beharra daukat. Zelako arrarue. Bai, ez dakit zer zitzaion, nire sabelei, 4 rollo jatea zitzaion hain ondo iruditu, eta bomba potente bat izan zen, baina horrelako astakeriak egin izan ditugu, eta, bueno, esaten nahi ginela. Gaur egun gaieta daude, zapore guztietakoak, forma guztietakoak dauzkau kukia, txokolate dunak, oloarekin, zuntzarekin, frutarekin. Nire, geixen guztietan jatenak, die honek, txikitan ziren, honek daukitanak dinosaurio forma. Total zela 3 pakete baten, horrek guztietan jaten pila bat. Eta gero beste marka batekuak izaten diela, holan, 2 gaieta da txokolati erdian. Gaietia, gero txokolate krema da beste gaieta bat. Nire uste jaten bestea zan. Horre pila bat gustatzen. Agertzen, laukiak zirena eta ero txokolate geruza gainen da olako printze bat agertzen zana.
Hori izaten dutzut mutil. Baina horrek ezin laukixak. Ez, horrek ez beste bat, nik esaten duana, ez da horre borobia da, laukia baina gogorra zan. Eta marrazkia zan printzipe batena. Edo izar bat edo, igual ontxe ez? Ez dakit. Ez. Karratua, eta hauek gaina erosten genituen iparraldera, ero juten ginenean, eta Frantziatik eskalatzen ibiltzen ginenean, hoi eta zelikatzen ginen, mendian egoten ginen denbora guztiak, gaietak. Eta besterik ez, enamaten genituen, eta bueno, hori mendiana ez harritu, ze honek, nola da, Martin Zabaletak eberestera juntzanean, ez dakit bere motzilan zenbat eta zenbat gaieta eraman zituen, segia esan, bueno, pisatu ez dute gehiagi pisatzen, eramaten erresa dira, ondo mantentzen dira, eta jaten erresa dira. Hidratoak ematen dizkigute, azukrea ematen digute, mendirako bikaina, eta gaur egun oraindik, nirekin korrika mendian ibiltzen diren jende pila batek, eramaten du Maria gaieta, gero barruan irasagarra, membrilloa, eta ero beste gaieta. Klasiko handi bat mendian sekul ez duena faiatzen. Beitu. Errezeta nola doa? Bai, errezeta, beitu. Nahaztu dut azukria limoi birrindurakin. Bai. Gero jarri dotzat, arrautza eta limoian sukua, gurina. Bai. Eta ontsen abila, irinakin nahazten. Hau da, azkenengo satixa edo. Vale. Orduan, hau nahaztu ingo, eta gero hau osten utzi bida zeda. Azkenean, gurina dauka. Lortzen dugun orea, oskailuan sartu gara, bale. Bueno, hau landu inbio apurtxo bat geixau. Bai. Eta hori esan dakua. Hau gero oskailuan sartu bida ordu erdiz. Vale. Ze hau ontxe oso biguntxo dau. Bai. Eta inbidoguna da, apurratu gogortu. Orduan, itxen bostazu favore bat? Bota. Hemen bakitzu daukagula Doraemonen poltxikua. Eta hemen azpixan daukat. Doraemon, listo? Bai, gorrokopterua ez! Hori, bai, horia. Orduan, hau da, ore berdina, baina ja, hotza. Orduan, ontxe ingotena da, hau, oskailuen sartu, ontxe gero segitxuen joan gonaz, eta ontxe landukotena da, hau. Orduan, hartuko ditugu, honek pusketatxo batzuk, eta ingo ditugu borobiltxuak, holan txikitxuak, eta hau pasako lehengo. Azukretik, hau izango da, hau noixian behin jateko da. Bueno. Eta gero, azukre hautsetik. Noixian behin ero batero bi. Bai. Jateko, ez hartu eta bola osoa... Hombre, 5 kilo urtien, bueno, horbe janbiko da. Orduan, ingo ditugu olako... Bale, hauek gero gurina izaten, beroarekin pixkat zapaldu ingo dire. Hori da. Baina, bueno, hor argazkian ikusten dira, Ez direla gaieta holan zapal hoietakoa, baizik eta potolotxoa direla. Hori da. Eta zu telesail salia zara? Bueno, ikusten dut. Holan frikixak enantzatzen nire baten baina gero ez dauka jarraipeni, gero ikusten dut ez, ikusten dut danetik, pixka danetik. Eta hau esan bi ero hiru eguzitza euskal danetik, eta badakit berri atera dutela eta ondo dagoela. Orduan, hor galdera bada, erabili dute berriro Euskal Herria etorri dira, ero... Ez, Estremaru da aldera joan die, eta hor egoten die zurrumurruak, badauela apirilan holan hotelen erreserba asko eta Cáceres aldera uste dute joko dabiela oingo denboraldi zen. Hori da nik irakurri dutena, ez dakit egisa izango da, edo despistatzeko izango da, da gero igual... Hor getxo aldean igual, edo... Eta gertuko zinenan, zu grabazio baten? Ni zetan? Ez dakit, igual estra moduan... Hore limoizko gaietak itxen igual edo... Eskatzen da estra moduan horba ikuteko... Hore, esperientzia bat izan bida, Esperientzia izan bida, holan, eta gero, badaukate lagun baten aitxa, jubilau zanean, hasi izan holan, antzerki tailerretan eta ontxe estra moduan agertzen da, baina, pelikula pila batetan. Eta bai, zinera goia zen bakoitzean da, Euskal Herrian grabau izan bada. Soldatatxo bat ataratzen gainera. Eta, lagunekin joaten da hor, esperientzia moduan. Bueno, guri, Patri, denbora juten ari zaigunez. Hauek, esan duzu, 180, zema denbora? 180, 10-12 minutu, orduan. Sartuko ditut honek apurtxonek? Vale. Eta ikusiko hau. Hori da. Baditu zigor, honedi gure gaietatxuak ikusi oso zabaldu diela, eta zabaltzen baditut, ez die honek kurruskarik editzen dio lan, bizkotxo bat izango... Bueno, zu ja probado oso. Padre, dau, brutala.
ez de julenei gaur kaferako. Honek ez kaferako, guretako die. Honek guretako. Eta guretako da, Patricia Viteli eta Sigorri Tureta. Atzaileko da. Ez, zuek. Betxo, mendeko zuek. Urraburu, eltzekari, zoragarria lantaldea dentzako. Ona dauz, Oso ona. Sansa, arrazoia zenukan, gaieta hauek oso ona da. Bueno, eta bixar etorriko gara beste bi errezeta oso goxokin. Beraz, bixar arte, eta musu, ondia.